Hortxe izan dugu beraz, Txuma Murugarren bere azken lana eta bestelako kontuak ekartzen, eta elkarrizketaren orduan aski lagun ezaguna daukagu gaur ere gurekin. Jon Maia, Gabon, eta eskerrik asko gurekin joataitik. Opa, Gabon. Eta atzeko zaurrera hasteko, azkena daukazuna, hortxe bertan, Quebecen, Kanadalde horretan, egindako lana, uste dut 2007 inguru horretan joan zineten, Euskarazpana? 2006an. Bai. Eta, bueno, erditze luzea, baina badago jazta. Bizarta guzti edo atera zaigu mia. Apaizak, hobeto, behar bada askok eta asko jakingo dute, beste askok ez, zer da, nondik etorri zen eta zer egin duzue? Apaizak hobeto izan zen, esan desun bezala, 2006an Pasaiako Albaola elkarteak burutu zuen espedizio bat. Euskal bale arrantzalek 16. mendearen hastapenetatik Quebecen eta Kanadan ibiltzen zituzten bale bideak edo ibiliaz eta bisitatuz. Junginan, 16. mendeko bale txalupa baten replikan, 6 euskaldun eta mikmak bat, Ipar Ameriketako indio nazio bat da, mikmaka, eta 16. mendeko arrantzale haien azalera, hurbiltzeko azalean sartzeko egindako ahalegin bat izan zen, ez bakarrik geografian zehar Quebecetik Labradorreraino 2000 kilometro nabigatzea, arraunean eta belaz, baizik eta aldi berian haien sentsazioetara eta haien nabegatzeko modutara eta bizimodu hortara sartzeko ahalegin bat egin genuen. Erropak ere eraman genitun, 16. mendeko erroparen replikak, janaria ere saiatu ginen, eta nabegatzeko moduan eta dena, ez da. Bueno, gauza espedizio berezi bat. Eta hortik etorri da, oraingo dokumental hau, orduko bideaz gain pentsatzen dut, orduko hori hartuta, zer dakarre Apaizako beto dokumentalak? Apaizak hobeto, izen osoa da Apaizak hobeto azken balea txaluparen kondaira, ez da. Eta pixka bat, azken balea txaluparen kondaira jarri dioguz, txalupa bera da protagonista. Orduan dokumentalean ikusi ahal izango da espedizioa bera, nola izan zen, eta paraleloki txaluparen historia bera zein den. Ondoratu zanetik, 1980aren inguruan aurkitu zuten erarte, Kanadako itsas arkeologoek, eta gero horren azterketak eta Albaola elkarteak nola, Kanadako gobernuarekin harremanetan nola egin zuen txalupa horren errepika, ezta? Euskal itsasontzi tradizional baten historia, objektu bat, nola berbizitu daiteken, berriz ere objektu bati, hilda zegoen objektu arkeologiko bati bizitza nola emate zaion, eta objektu horrekin, txalupa horrekin, nola burutzen daigun espedizio handi hori, ez da. Hori ikusi ahal izango da, abentura eta historiaren arteko konbinaketa bat, nahiko tono intimoan kontatua eta lehenengo personan, han bizi ahal izan genuen hori guztia, ikusleari iristarazteko ahalegin bat eginaz. Kurioso, ez? Zu badakigu, 1000 historietan ibili zarela, jende gehienentzat behartxoetatik ezaguna, gero Rio Mondo, eta beste hainbat historietan, eta gogoratzen dut, justu 2006 hortan ere, hainbat bertsolari ere erdizirika, zer egin barrote duzun, eskukailuak eta gauza guztiak, eta orain hori bera eginda, esperientzia hori, eta gero zinemara, nondin zinemara, dokumental gintzara, nola izan da? Saltxa guztietan sartu nahia, gustua? Ni ere harritu egiten naiz, ez da, baina ni arajun nintzanean, 2006an, ordura arte inoiz ez nun ikusentzunezkoarekin inolako harremanik izan. Ez da, gidoi bat ere, ez nun sekula idatzi. Ez nekin nola egiten zan ere. Eta ordutik ona, bata bestearen atzetik, etorri zaizki proposamenak, eta horra nintzen,
ikusentzunezkoetan, gidoitxo batzuk egiten, ni berez espediziora jo nintzen, kronista izateko, arraunian egiten nun, dene bezala eskifaiko bat gehiago nintzen, eta gero zenbait egunkaritara bidaltze genuen asteroko kronika bidaiarena. Eta gero, nire eginkizun nagusia zen, esperientzia hori bizi eta liburua egitea. Hori dana egin nun. Gero handik etorri ginean, orduntxe hasi nintzen. Telebistako programa batzutan, mi luzen, ibili nintzen, temporada batian. Gero handik Martina izeneko beste programa batean horren sorreratik hasi nintzen. Egin genuen temporada oso bat, Martinarekin. Eta gero ibili naiz beste programa batzutan, guionista. Eta tartean lehenengo dokumentala, bidaia intimoak edo izeneko korrikarekin batera ikusi ahal izan zen 4 lagunen bidaia euskararaino. Eta gero etorri zait, hau pixka bat rebotez edo karambolaz, hau egitearen ardura. Eta dena izan da pixka bat kasuala, baina, bueno, oso ondo pasatzen dut, egia esan da, bertsoaren mugetan eta baldintzetan eta ohitutan dago, eta batean hemen daukazu beste dimensio batzutan lan egiteko aukera, eta egia esan da oso eroso sentitzen naiz gauza hauetan, eta bueno, azkenengo lana hausi zen, Apaizak hobeto espedizioa egitearena, eta lan desente mandit, ze azkenean 4 urtetako historia da, eta volumen handiko materiala zan baita ere, ia 140 ordu zeuden grabatuta, eta, bueno, buru belarri, baina ja amaitu dugu, baina bai, nire bizitza, espediziora joan nintzenetik, gaur arte, desente, bueno, aldatu ez da egin, baina ikusentzunezkoen lan eremu hau sartu da nire bizitzara. Hala ere, nola bait, ez dakit, zuzenan ez, baina, bueno, beti ere hitzaren bueltan ebiltza, bentsat adierazpena, badu zer ikusiren bat, ez, egia da, lan talde handiagoa da, eta beharra da, bueno, beti ere ikusentzunezko irudia dakar, eta baina nola sumatzen dut, arrotza ere, etzen nuela, nahiz eta beharra da medio bere ezagutu ez, zer kontatua eta bazen ukala, eta hori ere askotan hori da lehen da bizikoa. Motivazioa izaten da, nire kasuan behintzat, oso importantea, ez da, motivazioa daukasunean, eta ilusio bat baldin baduzu, egin behar dezun horretan, bueno, beti errezagoa da ikastea, nahiz eta terreno berri bat izan, eta gogoa jartzea. Eta orduan, bueno, nik kasu hauetan, bai bidaia intimoa dokumentalean, bai Apaizako beton, motivazio berezia sentitu izan dut, oso neuriak sentitu ditut, eta emaitzez ere, uste dut oso neuriak dirala. Azken finean, nik egiten dudana, zuk esan dezun bezala, adieraztea da, neure adierazteko modua uste dut badudala, era inkonstiente batean sortzen diren modua dira, nik nire izateko erabatut eta espresatzeko erabat, eta uste dut ikusentzunezkoetan ere hori ikusten dela. Apaizako beton esaterako oso mugatuak egon gera, baliabide aldetik, sekulako espedizioa izan zen, volumen handikoa, 2 abetekoa, 2000 kilometro, Kanadako parke naturaletan, itxasoan, hori da beti da zailagoa, ez da itxasoan, oso imprevisiblea, bidaiaren goraberak, eguraldiak, eta, bueno, kamera bakar bat egin dago grabatua, ez da? Da pixka bat, Championseko partido bat, eskontzetako bideokamera batekin grabatzera jutea bezala, ez da? Ni orduen ez nintzen hortaz konstiente, orain konturatu naiz, ze motz gelditzen zen, ez da? Orduan, baliabide falta hori ikusi o gainditu izan dugu, arimarekin, ez da? Nik uste dokumental honek arima handia duela, lehenengo personan kontatua dago, eta baduela tono bat,
behar bada beste superproduzioak izan daitezken dokumental askok, igual lortu ez dezaketenak, ez da. Hortxe guzti ditugu, irudi batzuk, azalpenen bat, nondik trailerrekoa dira? Bai, haue trailerreko irudia dira, eta hor ikusten diren irudi batzu dira beste dokumental zar batetik hartua, 1980ko Les Pêcheurs Basques de Labrador izeneko dokumental eder bat badago. Eta hor suerte handia izan dugu hor kontatzen delako, eta grabatua dagoelako nola aurkitu zuten San Juan baleontzia, eta aldi berean nola aurkitu zuten San Juan baleontziaren azpian txalupa zaharra, ez da? Gu gero errepika egingo genuen txalupa hura. Orduan kontatzen da pixka bat historia, eta historia hori argitara ateratzen du hor ikusten ari garen txalupa horrek, ez da? Txalupa da hitzakia, euskal itsas epopeia handi hori laino artetik ateratzeko, eta txalupak eramaten gaitu leku historikoetara, txalupa bihurtzen da gure etxea, txalupak sentimentu bat hartzen du bidaian zehar, eta guk gure arbasoen historia epiko hori bizitzen dugu, eta aldi berean ezagutu eta ezagutarazi egiten dugu, ez da, gure historia. Hori da pixka bat, txalupak lotzen du euskal teoria bat, Ipar Ameriketako historia modernoaren hastapenetan. Liburu ofizialetan, historia ofizialean ez dagoen euskal teoria. Ez zirelako joan ez kolonizatzera, ez konkistatzera, ez bandera bat jartzera, ez ezer lanera jute ziran. Baina pentsa, urtero 3.000-4.000 gizon joaten zirela lanera, urtero Ozeano Atlantikoa gurutzatu eta mapetan agertzen etzen paraje batera Ipar Ameriketara. Imaginatu orain ere zer izango litzaken, urtero 4.000 gizon joango balira Ipar Ameriketara lanera, Euskal Herritik. Garai hartako populazioan ze suposatzen zuen, ez da. Eta bueno, nik uste dut jendea harritu egingo dela ezagutzean historia handi hori, ez da. Euskaldunek Ipar Amerikaren historiaren hastapen moderno horietan ze eragin izan zuten eta zenbat aztarna utzi zituzten, ez da. Jendea badaki baleetara eta bakaiautara joan garela euskaldunak, ara aspalditik, eta horixe, ez da. Baina horren atzean garrantzia handiko eta volumen handiko historia eder badago. Eskorria, berehala, esaten duzun guztiekin, bizpairu galdea bote pergunta nola etortzen zaizkit, batetik, beti esan da, ez, behar bada, gure herria, euskaltasuna, abertzaletasuna, hori, historikoki beti egon dela baserri munduarekin lotuago, ez dakit kostan bertan egon den jenteak, horrekiko urruntasun hori izan duen, beste zerbaitegatik ez den etorri, apaiz munduarekin lotu egin delako, eta kosta behar bada aparteko kontua zelako, edo ez dituzu gehiago horri begiratu nahi izan, eta gehiago aurrera ekarri beharko historia bada, eta oraindik ere oso gutxi daukaguna. Bueno, zuk esan ezun perspektiba hori guk bete-betean nozitzen dugu, ez da guk paradogikoki munduko itxaserri handienetakoa gara, hola arrokeririk gabe, baina arrotasunez esan da, hain kosta kilometro gutxi izanik, hain kosta txikiko herria izanik, mundu mailako hainbat navigante eta marinel izan ditugu, eta munduko itsas hipopeiarik handienetakoak protagonizatu ditugu, ez da, mendeetan zehar. Baina, aldi berean, behar bada munduko herri ezjakinenetako bat izango gara geure historiaz, eta geure itsasoko historiaz, eta oso xelebrea da hori, eta horrek asko zailtzen du gure lana, ez da? Gure proiektuak azaltzerakoan, jendea konbentzitzerakoan, dirua lortzerako, ezjakintasun hori traba handia da. Zer gertatzen da, lurrean errezagoa dala, gauzen kontzientzia hartzea, ondarea ere ikusi egin daiteke, ukitu egin daiteke, konserbatzea errezagoa da, baserri zaharrak, eraikin historikoak, elizak,
monumento megalitikoak, dena delakoa, ezta? Baina itsasoan nola konserbatzen duzu ondare bat? Zein da gure itsas historia handi horren ondare materiala? Ez dago. Eta inmateriala horretarako kontzientzia behar dugu. Itsas kulturaren kontzientzia behar dugu eta kontzeptu hori existitzen alda itsas kultura ere. Eta itsasoko herri bat gara. Lurrekoa bezain bat edo gehiago, ez da? Euskal Herria itsasoari esker da gaur egun dena. Itsasoa izan da mundurako atea eta munduarentzat atea aldi berean. Eta esaterako balearen industria hori dena izan da Euskal Herria munduan vanguardia izan den garai eta eremu bakarra. Eta industria jarduera bakarra. Munduko potentzia nagusiena zen garaia. Ze konturatu behar gara 16. mendean munduko potentzia handienaren itsas vanguardia ginela, ezta? Gaur egungo estatu batuen flota maritimoa bagina bezala, ezta? Armada, ezta? Eta ez gara horren jakitun. Xabier Agotek askotan esaten du itsasoko aita barandiaran bat falta izan zaigula Euskal Herrian, ezta? Eta egia da, asko galdu dugu eta oraindik ere itsasoari etzaio kulturalki begiratzen, ezta? Bakarrik esplotazio gune bat bezala ikusten dugu itsasoa. Eta Kurlanski batek etorri barezen du kasu baterako, pixkat behintzat beste eremu batzutan hori zabaltzeko. Bai, askotan kanpotarrek errezago ikusten dute. Itsasontzia aurkitu zuen gizona, Robert Grenier izenekoa, berak esaten du dokumentalean, bera lehenengo aldiz etorri zenean Euskal Herrira, 1980an, ez zegoela inor lagundu ziezaiokenik. Ez zegoela inor gai hau eta zekienik apenas. Galdera askorekin zetorrela, baina ez zuela erantzunik aurkitzen. Euskal Herria ere etzela ezaguna munduan, eta etorri izan, eta ez zituen erantzunak aurkitzen bere galderentzat. Eta askoz landuagoa dute Kanadan gure itsas historia, eta itsas ondarea, oso aberatsa baita, eta mundu mailako garrantzia duena, Kanadan dagoen euskaldunen itsas ondarea, eta askoz gehiago dakitean, eta jasoagoa dute, gu baino, ezta? Robert Grenier da, hain zuzen, UNESCOko itsas azpiko ondare unibertsalaren zuzendari nagusia. Eta bere ibilbide ia osoa egin du euskal ondarea aztertuz. Euskal baleontziak, euskal galeoiak Kanadan aurkitu dituenak eta, ezta? Oso persona importantea da, baina, bueno, hemen ez daukagu horren jakinduriarik, ezta? Hori, gertatzen da, gure bi eremutara joazkero, da, erakundetara ofizialak eta gero herri mugimendu historia eta bietanik sumatu duzu gutxienez jakintasuna eta gero ez dakit utzikeria ere, deitzea badago. Hombre, noski, hori dena utzikeria da, ez da? Ez badago kontzientziarik itsasoa kultura dela, eta itsasoa gure memoria historikoaren putzu sakona dela, ez badiogu horrela begiratzen itsasoari, beste dena galduta dugu, ezta? Beste itsasoari bizkar emanda bizi gara. Eta itsasoak dauka ez bakarrik gure historia ulertu ahal izateko funtsesko elementu bat, ez da hori bakarrik, itsasoak dauka etorkizunerako eta gure orainari begira ere izugarrizko potentziala. Bai kulturalki oso gutxi landua oraindik, bakarrik kantu batzuk kantatzen ditugu, boga marinela eta beste pare bat, isil dago, baina identitarioki izugarrizko potentziala du, eta turistikoki ere bai. Turismo identitario bat, beste eredu bat, ez Mediterraneoan aplikatzen diren ereduak hemen aplikatu kirolportua eta hotela, ezta? Hori da gure kostaldea, ezta? Baina guk egin dezakegu eskaintza bereiztu bat eta benetan munduko jendeari gustatzen zaiona, ezta? Leku batera etortzen denean partikularitatea
deskubritu eta gozatzea. Eta zorionez Oso salgarri beharko luke, eta estil. Ematen du, guk urte hauetan, guk egin dugu lan bat, honekin, eta Albaola elkarteak lan handia egin du, ja 10 urteko ibilbidea du, eta, beste lanean dabilen beste zenbait jenderi esker ere bai, nik uste dut erakundeak eta hasi direla konturatzen potentzial hortaz, eta hasi direla jabetzen itsasoari begiratzeko modu hortaz, ezta? Pixkanaka, oso pixkanaka, baina poliki-poliki behar badagu ari gera somatzen ja beste jarrera bat, eta espero dugu bide hortan aurrera egingo degula, eta itsasoa horrela ulertzeko modua gauzatuko degula edo finkatuko degula, ezta? Jon Maia, zumaitarra da, bertxotaz gaino arraunetan ere ibilea, eta bar, alere itsasoarekiko kontu hau edo horrela hartzea betiko daukazu edo zuk ere kontzientziatze prozesuak duzu honetan guztian? Noski, espediziora joan nintzanetik, bai bizi dudala lehen baina asko zera sakonagoan eta beste egunerokotasun batekin bizidet itsasoarekiko harremana, ez da, ze nik ordura arte ez nituen ezagutzen Albaola elkartekoak, espediziora beraiekin joan nintzen arte, baina ordutik baia eguneroko harremana dut eta beste proiektu batzutan laguntzen dut eta hor nabil, ez da, itsasoko gai horrekin jarraikortasun batian. Baina beti sentitu dut oso hurbil, ez da. Zumaiara, Urretxuti Zumaiara joan nintzen bizitzera eta ordutik, nahi eta nahi ez, kostan bizi bazera, itsasoa hor dago beti, eta beti izan naiz, nire afizio bakarretako bat da, haitzetara joatea, arrantzan egitea, ez kainabera etzai gustatzen, baina bai eskuz eta nekorak edo olagarroak eta mundu hortan sartzea goiz oso batez eta hor ibili eta arraundean ibili nintzen, Zumaiako arraun taldean gaztetxua nintzen nian, 11 urtekin hasita 19 urtein arte 8 temporada egin nituen, eta behin egin zidaten elkarrizketa bat, ni ez nuen inoiz hortaz pentsatu, baina esan zian, konturatu zera ia zure kantu gehienetan ere itsasoa agertzen dala. Eta egia da, itsasoa agertzen dala nik egiten ditudan gauza askotan, ez da. Eta hurrengo aukerazpanago, eskuartean badaukazu zerbait, hasiera batean, badaukazu Rio Mundo, gero Gaeka eta korrikarekin ere egintzen dituen, kanpotik gurera etorritakoak, beste hau da, guretik eta kanpora joandakoak, elkarlan hori, eta orain Eskoziara begira edo Eskoziarekin badaukazu harreman den batez, aukerazpanago. Nazio mundua ekimenarekin, ari naiz lanian, orain dela urte tardi ingurutik edo, oso proiektu polita eta eredugarria iruditzen zait, nazioen munduakena, Idia Zabalen sortzen den herri ekimen bat, eta ideologia desberdineko jendea elkartzen duena, Idia Zabal bertatik hasita, eta orain Goierrira zabalduta, adostasun minimora iristeko gaitasuna izanik, ez da? Noraino iristen gera deno batera. Nik EAJ-ari bozkatzen diot, nik bozkatzen diot Ezker Abertzaleari, nik bozkatzen diot dena delakoari, baina onaino adostasun batean iristen gara. Eta hori bultzatzeko lan egingo dugu. Eta hori da, herri honek erabakitzeko eskubidea duela, zer izan, ez da? Eta hortik hasi izan ekimen hori, eta Eskoziarekin harreman berezi bat garatu dute, eta orain dela gutxi izan zen Ordizin, Euskal Herria Eskozia topaketa, kirola eta kultura eta dena, eta oso, egia esan da, oso dokumental polita atera daitekela aurre ikusten dugu, elementu asko ari dira batzen, dokumentalari balore bat emango diotenak, eta
talde bat gaude horretan, taldetxo bat, bidaia intimoak egin genuen talde bera, eta oso kontentu gaude. Eta, bueno, momentu honetan buru belarri gabiltza, hori dana sartzen dugu oraingo momentu historikoan, ez da? Europako azken gatazka politiko armatuaren resoluzioa izan daitekenaren fase historikoan, enmarkatzen dugu historia hau. Eta orduan gauza asko ari dira batzen, eta oso forma polita hartzen ari da, eta nik uste dut euskal gaia tratatzeko ezoiko erabat ateratzen ari zaigula, oso simpatikoa, eta oso baikorra, eta oso interesgarria. Denbora joan zaigu Jon, baina alare aipatu duzu hortxe, eta lehen iaia barra eurak urten ditzen, afizio bakarretako esan duzunean, pentsatu bakarra hori bat. Arroketara joatea omen da, eta gero pentsatu bestelako afizio guztiak gogoratzen, baina ez dizugu bestelakoak, bertsoak eta musikaren eta egindakoak beste baterako utziko ditugu ala ere, aipatu duzu Eskozia, eta dokumental horretan, gure gatazka nola joan den, zu beti egon izan zara, zure behar denean, iritzia emateko prest, horreitik ere behin edo behin sufritu izan duzu atxiloketarik, eta galdetu nahi zuen, amaitzeko, nola bizi duzun, egoera oraintxe bertan dagoen gauden puntu hau? Ni saiatzen naiz, neure lekutik, egoera hau ondo bideratuta joan dadin bultzatzen. Saiatzen naiz aktiboa izaten, garai guztietan, eta oraingoan ere nik bide honen alde apustu egiten dut, prozeso demokratiko bat izan daitekenaren bidearen hasieran gaudela uste dut, eta saiatzen naiz hori bultzatzen, eta egia esan da ikusten dut ondo bideratuta dagoela, eta gauzak ondo egiten ari direla, lan handia egiten ari da jendea, eta iruditze zait oraingoan helduko garela fase historiko berri batera, eta ez daukala atzera bueltarik, behin eta berriz entzuten dugun hori, naiz eta hainbat oztopo eta zailtasun jarri Madril aldetik, ezin dezu egia esan da bestelakorik espero, ez da, eta azkenean kasu honetan desberdina da bidea, orain arte jorratu ez den bide bada, alde bakarreko erabaki bat dator hemen, ezker abertzalearen aldetik, eta ausardiaz eta konbentzimentu handiz, eta nik uste dut gai izan direla herri honi aukera berri bat emateko, ez da, mugimendu horrekin, eta jendea gero eta sinistua dagoela, posible dela, eta iruditze zait barku hau ere portura helduko dela, eta ezagutuko degula hainbeste urtetan desio izan dugun garai berri bat, eta 21. mende bete-betean gure herriak aukerak izango dituela laster bere etorkizuna erabakitzeko lanerako gaitasun hau erakusten badegu. Jon Maia, eskerrik asko, plazer bat. Zuei, eskerrik asko.